etxekoen arteko gune informala sortzean data proiektua eta horietan normalean harremanik ez duten eta erreferentzia generiko ez ezagutzen diren pertsonak elkartu ahal izateko. Normalean estereotipok askotan negatiboak, baino ez dituztelako ezagutzen, benetako errealitatea ezagutzea oztopatzen dutenak. Ekintza horiek bertan bera ustera lagunduko du udalak martxan jarrikatako zurrumurruen kontrako estrategiaren hildotik eta horrek hormak bertan bera ustera lagunduko du eta baita bizikidetzaren eta kulturartekotasunaren alde lan egiten segitzera ere. Gainera, beste kultura eta hizkuntza batzuekiko kuriositatea piztuko du eta auzoetan harreman finkoagoak sortzen ere lagunduko du. Ideia, familia desberdinen arteko harremanak sendotzeko lan egitea da, elkarrekin bizitzeko, erak bilatzeko, batzuetan era naturalean helduko dena.